Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur irailak 5 osteguna elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan gure ohiko kolaboratzailea den Inigo Larraminderekin egongo gara, Navarraldetik datorrena. Inigok abuztuan egindako ekitaldien balorazioa egingo digu eta baita irailerako eta urrirako prestatu dituzten ekitaldien berri emango digu. Baina honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1917an, 175 langile atxilotu zituzten AEBetan lehenengo mundu gerrarako errekrutamendua oztopatzea egotzita. Urte bat geroago, 1918an, Euskaltzaindia sortzea erabaki zuten Hego Euskal Herriko 4 aldundiek Oñatin. Egun berean, baina 1972an, Munitzeko Joko Olinpikoetan bahitutako 11 atleta israeldar hil zituen Irail Beltza talde palestinarrak. Eta bukatzeko 1989an, Valentziar herrialdean TV3 emititzea debekatu zuen Espainiako gobernuak. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteartean, Erdi Aroko Iruña izeneko bisita gidatua egongo da. Iruña bere historian barna ezagutzeko aukera. Topagunea udaletxe plazan izango da goizeko 11etan. Iruñeko jatorriari buruz hitz eginen dugu, baskoien herrisketatik hasita Erdi Aroko burguen jaiotzara heldu arte. Hirigintzaren, gizarte eta ekonomia erakundeen inguruan arituko gara, hiriko alde zaharreko kaleetan murgilduz. Ostegunean, Iruñeko jauregiak argien mendea izeneko bisita gidatua egongo da. Iruña bere historian barna ekimenaren eskutik. Topagunea udaletxe plaza izango da arratsaldeko 5etan. 18. mendea Iruñeko urrezko mendea da. Garai hartan etxe handi nagusiak eraiki baitziren. Hau da, jauregiak edo jauretxeak, eta hirigintza berritu eta ura hirira iritsi zen. Horra hor, ongizatiaren gaineko ikuskera ilustratua gure hirira aplikatua. Familia nobleak izanen ditugu mintzagai, bai eta uraren inguruko proiektuak eta hiriaren konfigurazioa ere. Gaur egun ikusten dugunaren zati handi bat baita. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, foru lege batek baxu komertzial hutsengatik tasa bat ordaintzera behartuko du. Arauak ekonomia sustatzeko arloaren figura sortzen du. Merkataritza jardueren titularrek eta negozioak har ditzaketen hutsik dauden lokalen jabeek osatuko dute. Argazki nagusian, Maria Txibite eta Imanol Pradales Nafarroako jauregiko tronu aretoan dabiltza. Titularrean, Nafarroak eta EAek lankidetza indartu dute interes komunaren defentsan. Txibitek eta Pradalesek bi erkidegoen arteko loturak nabarmendu dituzte. Beren eredu fiskalekiko errespetua eskatu dute. Ezkerreko berrian batzorde batek 53 abusu kasu baloratu dituzte Nafarroako elizan. Eskuineko berrian, Orbanen metodoen bidez Iruñan lapurtzen saiatzen ari dira. Diario de Navarraren titular nagusian, hitzarmena eta kontzertua solidarioak direla azpimarratu dute Txibitek eta Pradalesek. Nafarroako eta EAeko presidenteek lehen bilera instituzionala egin zuten. Argazki nagusian, Samuel Begiristain 3 txakurrekin Iruñeko gazteluko itzulian. Titularrean, txakurra paseatzen dizut. Txakur zaintzaileen eskariak gora egin du Nafarroan. Gorri koloreko berrian, Nafarroako 3000 etxe Europako errehabilitaziorako laguntzarik gabe gera daitezke. Beheko bi berrietan, ezkerrekoan, Sánchezek Oskar López kabineteko burua aukeratu du Jose Luis Eskribaren lekua hartzeko. Eskuinekoan, geroa baik bere PSN bazkideari leporatu dio gobernu berrian osasun departamentuari iruzur egitea. Goiko berrietan, batetik, Asironek bizikletetako deskontuak ezabatu ditu.
Bestetik, Nafarroak ikasturtea estreinatu du. Azkenik, Eduardo Santas zilarra erlojupeko paralimpikoan. Gara egunkariaren argazki nagusian, Maria Txibitek anfitrioiarena egin zuen Nafarroako jauregiko gelak erakutsi zizkion Imanol Pradalesi. Titularrean, sintonia ñabardurekin eta akordiorako borondatea Txibiteren eta Pradalesen artean. Lehendakariek lehenengo bileran bi gobernuen arteko lankidetza protokoloa eguneratzea adostu zuten, eta itunaren eta hitzarmenaren defentsa sutsua egin zuten. Ezkerreko berrian, Nafarroak Eliza Katolikoaren abusuen 15 biktima aitortu ditu. Beheko berrietan, batetik EAU eta Saudi Arabiaren laguntza Egiptori Israelen aurrean. Bestetik diplomak Lopis Zudaire eta Salguerorentzat, dominetatik urrun egon arren. Berriaren argazki nagusian, Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakaria eta Maria Txibite Nafarroako gobernukoa atzo Iruñean. Titularrean, Pradales eta Txibite Madrilek zer esango zain daude HTaren loturaz erabakitzeko. Eusko Jaurlaritzako eta Nafarroako gobernuko lehendakariek Espainiako gobernuari eskatu diote lehen baien aurkezteko txosten teknikoa. Bi gobernaburuek Hego Euskal Herriko finantzaketa ereduak defendatu dituzte Iruñean egin duten bileran. Beheko argazkian, Beñat Sarasola idazlea Coca-Cola bat zurekin nobelarekin. Titularrean, poema bat abiapuntu duen eleberria. Honen ezkerreko berrian, urre bat eta bizilar lortu dituzte Euskal Herriko atletek paralimpiar jokoetan. Alexandre Laute txirrindulariak erlojupeko proba irabazi du C2 mailan. Heidi Gaugain bigarren izan da maila berean eta Eduardo Santas Gaugainen postu berean geratu da C3 mailan. Eskuineko berrian politika herrigintzatik udako seriaren 3. atala dugu. Euskal Herri Irratiaren titular nagusian, Hego Euskal Herriko bi lehendakariek haien arteko harremana sendotu dute. Imanol Pradales Nafarroako jauregian hartu zuen atzo Maria Txibitek. Hizkuntza politikari dagokionez, euskara hizkuntza bizia izatearen alde egin zuen foru lehendakariak, beti ere errealitate soziolinguistikoa errespetatuz. Eskuineko berrietan, goikoan, euskara bidea udalak eta euskaltegiak elkarlanean helduek euskara ikas dezaten. Matrikulen kopurua handitzen jarraitzeko helburuz euskara bideak ikasleentzako dirulaguntzak 20% handitu ditu. Bekoan, Nafarroako joko harritoen elkarteak ohartarazi du ordutegi murrizketek ondorio latzak izango dituela. Jokoaren legeak goizeko 3:30 eguerdira aurreratzen du itxiera ordutegia eta 100 pertsona ingururen kaleratzea eragin dezake horrek. Nafarroako gobernuaren gardentasun eta justifikazio falta salatu ditu elkarteak eta araudi bateratu bat galdegin du. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain gure ohiko kolaboratzailea den Inigo Larraminderekin egongo gara, Navarraldetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Ongi, ja uda pasata eta, bueno, a ber, ikasturteari... Freskoa nabaritzen da, ja. Bai, egure aldetik bai, baina, aurrera. Bueno, pasaden hilabetean 2 ekitaldi izan zenituzten, ezta? Eta zer moduz joan ziren, bat auritzen eta bestea Tapuerkan, ezta? Hori da, hori izan ziren pizkat udari amaiera emateko eta ikasturteari ikasturte berria abiatzeko modu sendo, baina, ekitaldi agenda betetarekin behintzat bai. Hori, zuk esan bezala, abuztua bileran 2 ekitaldi egin genituen. Lehenengoa izan zen, biak larun batetan, lehenengoa auritzekoa 24an, aurrekoetan azaldu genuen. Horri kontua da, datorren urtean, 500 urte betetzen direla, Nafarroan lehenengo sorginkeriaren kontrako prozesu orokorra hasi zela. Denok ezagutzen dugu Zugarramurdikoa, baina Zugarramurdiko prozesu hori izan zen hainbat prozesutako azkena. Eta mende bateko tarte historiko hori, non egon zen hainbat prozesu,
hasi zen 1525an Pirineeko, Nafarroako Pirineetako mendialdean, alegia Erronkari, Zaraitzun, Luzaide, apur bat ere, Erro, bailara horietan guztietan, 1525an, Balanza izeneko licenciado esaten zaio, licenciado Balanza editzen diote, egin zuen hor ikerketa bat, eta horren ondorioz, ez dakigu zehazki, ez dago zenbaki edo kopuru zehatz bat, baina berak dioenez, 80 edo 100 lagun bitartean, tarte hortan egon zitekeen biktimen edo zigortuen kopurua, alegia izan zen zioenik poseseurik odoltzuena. Eta ez da oso ezaguna, horregatik ekin diogu lan horri. Eta teiztenguru hortan gertakizun ezagunena, erailketak gertatu ziren Iruñan, Agoitzen, Eskarotzen, okerez banago, Erronkarin ere, ez dakik zehazki non, baina Erronkarin ere, Erro Ibarreko herri baten ez du goratzen, Erro Ibarrean ere egon zen erailketaren bat, baina hobekien ezagutzen dugun zigor egun bakar baten izan zen Auritzen, ze ikusle batzuk egon ziren goharrak utzi zituztenak, eta hori gertatu zen Auritzen 1525ko ekainaren 19an. Eta badakigu bertan 4 emakume, 4 andre eta gizonezko bat erre edo orkatu zituztela. Auritzeko udalaren laguntzaz eta bultzadaz, horren inguruan osatu dugu hau guztia. Adierazteko, gainera, badago detaile bat, eta berezeki Balanza hau oso lututa dago momentu honetan indarrean edo ibilan zegoen Nafarroko konkistarekin. Orduan, dena lotuta dago, testu inguruan behintzat. Orduan, egin genuen prestatu dugu horrekin erakusketa bat, 17 panelez osatutako erakusketa bat, hori guztia saltzeko, gainera egin ditugu euskeraz, gazteleraz eta frantsesez. Gure asmoa da, iparraldean ere mugitzea. Horrekin lagundu digu Donapaleuko elkarte batek, Zabalik izenekoa, egin ditu itzulpenak, frantsesezko itzulpena egin ditu. Eta, lagunduko digu ere, iparraldean hau ere mugitzen. Gainera, Nafarroa berekin badauzka lotura nahiko estuak. Orduan horrek agintzen digu ere, beti hor daukagun, buruan nahin sartuta daukagun muga hori apurtzen, ezta? Eta testuinguru hortan, joan zen gauzatzen gaur hain normaltzat jotzen dugun muga hori. Orduan hor gurtzen dira, sorginkeria, Nafarroako konkista, orain betiko txat jotzen dugun muga hori neratzea, mamitsua da eta esan bezala erakusketa bat egin dugu horrekin. Orduan, gure asmoa zen gauza potoloago edo handiago bat egitea, ze ja laugarren urtea da Auritzeko udalarekin elkarlanen aritzen gara gauzak egiten data horietan, baina, diru kontuarekin nahiko larri bile gara, arazoak izan dira, ez ditut azalduko, baina egia esan da, ja uztailan ginen eta diru aldetik gauzak ez zitzaigun atera, baina, jende batzuk, lagun batzuk eskatu ziguten eta, merezi zuen gutxienez zeozer egitea. Eta, modu apalago baten baldin bada ere, egin genuena izan zen hori erakusketa horren bizitagidatu bat, bertaratutako entzat. Eta, nahi genituen bi islari, bat azkenean ezin izan zuen, zaitu ginen ordezko bat aurkitzen, baina, ja data txarrak dira eta ezinan. Eta gutxienez egin genuela izan zen erakusketaren bizitagiduratuaren jarraipen gisa, Aziz Kurmenetak eman zigun horren inguruko hitzaldi bat. Gainera aintzat hartu behar da, bera gai honekin prestatzen ari dela ikusen dokumental bat, izan zidaten ez ordu beteko dokumental bat, gauza luze bat. Ni ez nahi sorgina, uste dut dela jarri nahi dioten izenburua. Hain zuzen ere, sorginak ez ziren existitu. Hauzo labur bilduz. Gehiago jakin nahi duena, erakusketa mugituko dugu eta aukera egongo da hori ikusteko norbere kasa.
Baina asko laburbiltzeko, idea nagusia da, sorginak ez zela sekulan existitu. Hori izan zen, gizartea, oroar Europa osoan eta kasu honetan Nafarroako gizartean, eta euskal gizartean, alegia, hor badago zapalkuntza politiko bat, Nafarroaren kontra baita ere, zapalkuntza kultural bat euskaldunon kontrakoa. Eta ez bakarrik hizkuntzaren gatik, bezik eta horrekin lotuta da zegoen kultur oso baten gatik. Gizarte antolatzeko modu bat, ez da erlijio bat, baina bai sinesmen sorta bat, gure erbasona zena, berekotzat jotzen zutena, eta modu sistematikoan akabatzea helburu zuen, ezta? Eta orduan nork asmatu zuen sorginaren... Hori erakusketan kontatzen da. Zen prozesu luze bat, alegia sorginaren pertsonaia da, ja existitzen ziren beste pertsonai arketipiko batzuen uztarketa bat. Hor zegoen belargileak, bazien eresetikoak, eresia kontzeptutik dator hori, hain zuzen ere, horrek abiatu zuen, protagonista nagusi zen, inkisizioa jaio zen eresiak txapaltzeko. Egia esan da, Elizari kostatu zitzaion sorginkeria hor sartzea. Hori izan zen doktrina munduan, Erdi Aroko azken partean, pixkana gauzatu zen, izan ere zen fake bat, orain izaten du fake news kontzeptu hori, gaur oso moderna balitz bezala, hori oso zarra da, beste izen batzuekin, baina aspaldianek egin izan dira alako gauzak, ez da, gezur handi bat sortu, baina horren inguruan kontakizun erraldore bat sortu, eta hori bai, gizartean nagusi diren klaseek dauzkaten tresnekin, bai edabideengatik, Elizak, eta abiatzen dute, kontrola ezina den korronte bat, isua eta beldurra eta sospetsa edo zabaldu zuen Europa osoan. Baina zen... Oso urrun iritsi zen fake news bat, ez? Oso urrun, esan bezala, Europa zentralen izan ziren erail edo zigortu kopuru nagusiak, gaurko Alemanian eta Italiak iparraldean, Herberetan, Polonian ere. Baina hemen ere iritsi zen, eta Nafarroan, Nafarroari nahiz esaten, hor prozesu orokor nagusiak Nafarroa konkistatuan gertatu zirelako. Eta esan dudan bezala hori zen kasualitatea izan. Baina ezin ahaztu horrek bere adarrak izan zituela, Araban, eta gero komentatuko dugu Arabakoa, Gipuzkoan bazen ere, Hernanin ere zigortu batzuk egon ziren, esate beterako Lapurdin nola ez goratu behar dugu Pierre de Lancre, inkizidorez basati bat, hori guztia zugorra mardeiko testuinguru horretan, kontakizun basati hori asmatu zuena, nobait esateko. Baina, esan dakoa. Eta zer moz jendearen arrera? Hori zen mirro kontua. Kontua da oso gehi interesgarria da, eta nire ahalkua da, mugituko dugu erakusketa eta probatzen dugu jendeari adiegotea eta alduenean ikusteko lasai aurrepena, bota duena aurrepena baino ez da, baina ikusten da gai mamitzoa dela. Orduan esan bezala, ez genuen gu nahi bezain haundi egin, baina erakusketa eta zizkoen hitzaldiarekin egin genuen deialdia. Eta egia esan da gu kezkatuta egunden, baina esan behar da jendeak oso ondo erantzun zuela. Azkenean egon ginen 70 lagun, uste dut, gutxo gora bera. Denak auritzekoak edo beste leku batzuetatik mugitu ziren? Nik esango nuke bote prontoan, 40 edo 50 lagun edo Euskal Herri osotik etorritakoak, eta hori hitzeten gurukoak, gehien bat, azken momentuan etorri zirena, 20 bat edo, agian, gutxo gora bera. 15, 20, gutxo gora bera. Alde horretatik, nik eskatuta nengoen esandako oztopo horiengatik, baina gutxienez jendearen errantzoren gatik, egia esan da, pozik atera nintzen. Eta horrek erakusten digu gai interesgarria da eta jendeari interesatzen zaiola. Orduan, alde batetik auritzeko udalak badakit nahi duela datorren urtean
hau gai nagusi bezala hartu eta hainbat hilabeteko programazio edo egitarago bat osatu. Eta gero Asiskoren dokumental hori ere badago. Osea, datorren urtean gaiari ekingo diogu. Osea, alde batetik pozik, hori izan zen lehenengo ekimena. Eta bigarren ekitaldia, eta zen, aurtengoa zen lehenengo urtea, zen pizkat esperimentu modun. Aldaporkakoa. Hori Aldaporka dago Burgos ondoan, hor, esaten donde Cristo dio las tres voces, esaten bezale. Eta, kontua da bakarrik, hor 1954 urtean bataila bat gertatu zela, Iruñeko García Sánchez Naiarako erregaren artean, eta bere anaia Fernando Gaztelakoa. Hor kontua da batez ere, bataila horrek markatu zuela esateko Nafarroaren hildo historikoan aldaketa nabarmen bat. Izan zela, ziklo aldaketa bat. Ordura arte Nafarroa indartsu ibili zen, hazkunde prozesu baten barruan, gorantz joan, esateko, momentu hortan Nafarroa Euskal Herri, garai hartako euskaldun gehienak bere barne hartzen zituen ere, baina arrez geroztik joera hori aldatu zen. Handik aurrera Nafarroa inguruko auzokoek indarra hartzen dute eta Nafarroa joaten dira pizkanaka zatikatzen, konkistatzen eta bar. Orduan kontua da gertakizun hori joera aldaketa horri markatzen duela. Eta kontua da bertako lagun bat agertu zitzaigun, laguntzeko presen eta antolatzen egokia eta editua edo eskarmentua daukana. Eta, bere borondatea saldu zuen hortan laguntzeko, eta, egin genuena izan zen bi hitzaldi bertan antolatu, bata Iñaki Sagredo historialarena, bertako gaztelu eraketaren inguruan, Nafarroaren garaian, eta baita bertako Covarrubias herriko beste historialari bat, Millán Bermejo. Millán Bermejo, bera da gaztelarra, eta bera da Covarrubias herren da oso herri polita, Erdi Aroko kutsu horrekin. Hor badago dorre handi bat, Erdi Aroko dorre bat, jatorriz 10. mendekoa, eta esaten zaio El Torreón de Fernando González. Ustez omen zen Fernando González Gaztelako kontearen etxea edo bere familiaren etxea dalako zer. Bera da horren jabea eta berak azaldu zizkurun horren inguruko, ulertzeko garai hartako bizimoduan nolakoa zen, garai hartako dorretxeak nola eraikitzen ziren eta zergatik, hori zen beste ikuspegi bat, baina interesgarria ere. Eta gero horren ostean joan ginen bataila gertatu zen, hori egin genuen Quintana Paya herrian, eta gero Quintana Paya dago Berez Atapuerka herriaren ondoan. Eta joan ginen Atapuerkara, Atapuerkako hor eliza dago muino batean, eta elizaren atzean badago larre bat, eta larre hortan Papasol izenekoan gertatu omen zen bataila. Eta horren ondoan badago mugarri bat markatzen duena, ustez hor hil zela Nafarroako Iruñeko erregea, García Sánchez. Mojón de fin de rey esaten zaio. Bitxikeri bat bada, baina interesgarria da gure historiaren oroimen leku bat bezala, batez ere horregatik. Eta hori gertatu zelako eta gainera ondorengo mendeetan Nafarroako erresuma nola edo bere galdutako edo bahitutako edo konkistatuko lurralde horiek berreskuratu nahi zen zituenean, historiako momentu ezberdinetan, beti hor mendebaldeko hortan aipatzen zuten mugarria zen El Olmo de Burgos esaten zioten idatzietan. Alegia, gara hartako Nafarrek argi dago gauzak asko aldatu direla. Ja hor Nafar kontzientzia hori galdu dela, hori argi dago, baina egia da, hainbat mendetan Nafarrek beren kontzientzian edo bere buruaren irudian muga hori zeukatela. Agian gehiago modu simbolikoan, benetako arlo baten baino, baina hainbat mendez muga simboliko hori hor egon zen Nafarren oroimenean, eta hori ezagutzeko hori egin zen. Eta gero Baskari bat, Quintana Payan bertan ere, eta hor ere
finean, 37 lagun ere etorri ziren, eta pentsan ondagoen hori. Osea, alde horretatik ere, jendaren erantzunen aldetik, posik. Orduan, baztertuko dugu, datorren urtean errepikatu dugu, naladez, baina, jendaren erantzuna gutxienez, aurrekoan bezala, nahiko nahi izan da, eta horrek gutxienez beti zalantza hori daukazu, ez da, sartzen zerelako nazpiletan eta jendeak erantzungo du, eta, gutxienez jendeak erantzuten duen bitartean, merezi du, ez da, beti joaten zera beldur horrekin, baina, bi hauetan egia esan da, jendearen aldetik oso pozik gaude, hori esan behar. Beraz, balorazioa egun hauetakoa positiboa. Ona, bai, batez ere horrengatik, beti daude hobetzeko gauzak eta noski, baina batez ere pozik hori ikusten delako, jendeak erantzuten duela eta horrek bultzatzen zaitu gutxien ere, lako gauzak bultzatzen, ezta? Osea, pozik, oroar pozik, batez ere hori, jendeak zaila izan da antolakuntza, gaina arazoa da, zer antolatzea justu, abuztu amaieran, horrek esan edu, udan zehar, lana ekartzen dizula, ezta? Da porra eta justu porrak eta segidan hori, antolakuntza aldetik komplikatzen ditu gauzak, baina gutxienez jendeak erantzuten du, eta horrek nik uste ondorio ona ateratzea eramaten gaituela. Eta hori izan da gustukoa. Eta orain irailerako hainbat kontu dituzu, ez? Bai, orain ikastute be. Lehenengoa Hernanin? Bai, hasiko gara lehenik eta behin ikuste, kontua da hori ikasturtea hasten dugula. Gure kasuan jarraitu, egia esan da oporrak ez ditugu eduki. Baina, jarraitu, ikasturtea, kontzeptu hori beltzagetik hasten dugularik, bi gauza. Alde batetik, urte amaiera arte, badago Durango, noski, baina, lehenengo aipatu behar da, esku hartan daukagun ekitaldi edo zeregin nagusia urrian da, baina, Iruñan da gainera, nik uste hobe dela lehenago hori aipatzea. Esku hartan daukagun egitasmo nagusia horrengoz da, hori urrian egingo dugun egitasmo bat. Da, ja, 2015-tik ona urtero egin izan dugun ekitaldi bat. Da, ziklo bat ondarearekin lotutakoa. Alegia, globalizazio teiztenguru nabarmenean gaude. Nik uste denok ikusten dugula eguneroko bizitzan, nola ari zaigu eragiten globalizazio horrek, gure eguneroko bizi moduan, modu itzelean, hori ez da saldu beharrik nik uste. Baina, badago, teiztenguru hortan, atal zehatz bat, non eragina oso zuzena, oso bortitza ari da izaten, eta agian ez gara batzutan horretaz behar bezala ohartzen, eta da ondarea. Alegia, nola globalizazioak iraganetik, gure arbasoengatik, gure, herri gisa eskuratu edo jaso ditugun, edo jaso dugun ondararengan nolako ondorio zapaltzailea ari da izaten globalizazioa. Joan den urtean izateaterako merkataritzaz aritu ginen, hori oso agerizkoa da. Saltoki handiekin edo online Amazon eta antzeko plataformen online erosketekin begibistakoa da hori tokiko edo auzoko merkataritza zenolako gain bera ari da jasotzen. Eta horrek eragin zuzena dauka gure egunerokotasunean, hirigintzan lehenik eta behin eragina dauka, baina baita ere, kaleen bizitzan, gure eguneroko bizitzan, hori da adibide bat, ezta? Merkataritza, alde zaharrez ere aritu ginen, beti dago alde zaharrekin zer egin, berpopolatu, ustetzen dira, getoak bihurtzen dira, globalizazioak erronka asko botatzen ditugu arlontan, bideak ere, ondareak bideen kontzeptuarekin zer ikusi handia dauka, Donillako bidea, merkatal bide nagusiak, horrek eragiten diote populazioari, hirigintzari, kulturari, hizkuntzari, eta bar. Orduan, ikuspegi ezberdin horiengatik joan gara urtez urte, ondarea eta globalizazioaren arteko
harreman horren inguruko hausnarketa bat. Da gai akademikoagoa agian, ez da inbeste... Eta aurtengo edizioan ere gai berdina. Bai, hori da. Hain zuzen ere, egingo duguna da lehenengo, edo antolatu genuen lehenengo jardunaldiari jarraitu. Egin genuen 2015ean lehenengo jardunaldiaren gaia zen ondare industriala. Alegia ustutako eta itxitako hainbat lantoki badaude gurean. Eta horrekin, horrekin izan zena batez ere Nafarroan ondare horren deskribapen bat, hori agilean utzi, hemen badaukagu ondare industrial bat, eta baliatu behar duguna. Orduan, horren jarraipen gisa egingo duguna da, bigarren gogoeta bat alegia da. Bale, hori hor badaukagu, baina zer egin horrekin. Nola baliatu dezakegu, nola berreskuratu. Orduan, ondare industriala galeratik berreskurapenera. Okeres banago da izenburua, eta horren inguru da gogoeta. Horrek parte hartuko dute, hainbat aditu, unibertsitate eta institutu, eta toki ezberdinetatik etorritako hainbat aditu. Iruinan egingo dugu, beti bezala, Nafarroako museoan. Orduan, hori egiteratuko da, lehenik eta behin jardunaldi nagusi batekin. Jardunaldi nagusia izango da, urriaren 18an arratsaldean, hori ostirala da, eta hurrengo egunean, 19an larunbatean goizean, berez ponentziak. Eta hori izango da jardunaldi nagusia ardatza. Orduan, jardunaldi nagusi horri gehitzeko edo eranzteko, hori lotzen dugu beste ekitaldi osagarri batzuekin. Hori oraindik ez dugu gure web orrialdean jarri, baina datozen egunetan zeu zer jarriko dugu. Ari gara pixka kartela osatzen eta gitaragoa izten. Bai, gitarago osagarriak denak ongi ateratzen zaizkigun, ari gara pixka orain lotzen. Da, alde batetik erakusketa bat, printzipioz aurreikusita daukagu ondoren dako, alegia urriko bigarren 15aldirako. Printzipioz, dena ongi baldin badeoa Rotxapeako Zibiboxen. Hor ari gara lotzen, espero dugu ongi ateratza, horregatik ez dugu oraindik web orrialdean jarri. Hau da pixka eta aurrerapen bat. Horrekin batera, jardunaldi nagusi horren aurreko astean, printzipioz, aurreikusi ditugu 3 ekitaldi, 2 hitzaldi, liburu aurkezpenekin lotutakoak, bata, hori bai lotuta daukagula, 16an, uste dut asteazkena, okeres banago, arratsaldean hori Manolo Egia da, gai honen ikertzaile sutsu bat, eta hainbat urtez, Diario de Notiziasen, ez dakiz sarrikotasunez, idaztzi izan dituela honen inguruko ohar bat, ez dakit astean behin edo ez dakiz maiztasunekin. Hainbat urtetan pilatu ditu artikulu pila bat eta horrekin guztiarekin liburu bat osatu du eta aurkeztuko da hori 16an Nuevo Casino, Kafe Iruñaren gainean, Gaztelu plazan. Gero Humberto Astibia, bere garaian editze zuen liburu baten gaineko ere hitzaldi bat emango dugu, hori izten ari gara oraindik, baina asmoa da aste horretan sartzea. Eta gero bisita gidatu bat Iruñan, errotulazioari buruzkoa, nola berrera erabili den, Iruñeko Aldezarrean, uste ez dakit bakarrik Aldezarrean, Iruñan. Orduan, esan dauka, jardunaldi nagusia hori, 18an eta 19an, Nafarroako museoan, eta gero, alde batetik, ondorengo asteetan, lotzerik badugun, zehazteki dago, erakusketa bat, ez dut gehiago horretuko badazpadan, baina hori interneten jarriko du. Eta aurreko astean hori, 2 aurkezpen, Humberto Astibia eta Manolo Egiarena, eta gero, izen ez gogoratzen. Bisita gidatua, horrein etorriko zait izena, ahaztu zait. Barkatu. Baina, hori, bizita gidatu bat, Iruñeko Aldezarrean, errutelezaren Brako, Oskar Brako, barkatu. Oskar Brako eman dugu bizita gidatu, Iruñeko Aldezarrean.
Oraingo ez dut gehiago azalduko, esan bezala gauza batzuk oraindik itxi ditugu eta behar ditugu eta interneten gure web orrian jarriko dugu. Baina, bueno, hor mahai gainean uzten dugu eta, bueno, norbaiti gai hau interesatzen Iruñekoa baldin bada beterezeki eta gai hau interesatzen baldin bada zaio. Ez da gian oso gai erakargarria lehenengo baten, ez da, ostia, hau da, oso akademikoa izango da, beldur hori daukagu beti, baina, bueno, ikusiko duzue joan ezkero nola ari horretatik tira eginez, bueno, harreman oso estua daukagu gure eguneroko bizitzarekin, eta, bueno, alde horretatik interesgarria da. Orduan, bueno, usten dugu, baina gonbidapena gutxienez, bai, utzi behar dela, da ekitaldi nagusia. Igual, hurrengo hilabetean... Bai, hori da, hurrengo hilabetean, ja, supatzen dutez, egongo da, ja, zehaztuta eta bar, ja, irudiak euki ditugu, kartela eta hori guztia, eta, bueno, luze eta zabala harituko gara horretaz, baina gaurkoz aurrerapen gisa gure usten dugu. Orain bueltatzen gara irailera. Flashback egiten dugu, Regreso al Futuro antzeko filmaren antzea, eta hiru ekitaldi ditugu, ez? Bai, irailan gaude, eta zuk esan bezala, irailerako hiru ekitaldi desberdin ditugu. Gainera Euskal Herriko toki ezberdinetan, eta hori interesgarria da adieraztean, nola saiatzen gara alde neurrian Euskal Herri eta gaurko Euskal Herritik kanpo ere, eta puerka hor ere badago, baina berezeki gaurko Euskal Herrian, aipatugu Iruñekoa, Urrirako, eta irailan ikungo dugu bata Gipuzkoan, beste bat Araban eta beste bat Bizkaian. Eta, bueno, komentugu, Sorroinkera erena zaituko gara iparraldera ere ematen, osak izan dako, zaitzun gara, guretzat Nafarroa zabala da. Bueno, orduan, kronologikoki, irudutzen baldin bazaizu. Bai, jada bat hasia da, ez? Bai, hasi berria hori da, eta hori da Hernanin. Hernanin denak izango dira Hernaniko Bitegi kulturetxean, bertako kulturetxean nagusian, eta badira bi ekitaldi elkarlotuta, bi ekitaldi ezbainek, baina, bueno, elkarlotuta. Lehenengoa da, erakusketa bat, hemen ere azaldu izan duguna, Orreaga 824, honen inguruan jardunaldi bat egin genuen joan den urtean abuztuan horitzen, eta erakusketa bat, jardunaldi bat, eta horrekin erakusketa bat egin genuen, gustatzen zaizkigu erakusketak, zaino dugu. Eta da bitik 13, ez? Barkatu? Irailaren bitik 13. Bai, hori zuk garatuko duzu nin baino beto, bai, hori da, orain zuk aipatu duzun data horietan, bitik 13 esan duzu. Hori, irailaren bitik 13, hori da, ikusgai egongo da erakusketa, hori, Bitegi kulturetxean, eta gero, 3 egunetan, hori buruz ez ditu. 4, 5 eta 10ean. Hori da, okerez banago, 4 eta 5ean da arratsaldez, eta 10ean goizean. Ordua zehazki ez du goratzen, baina hori bai daukagula gure gorraldean, osea, Hernaniko norbaitek ikusten bagaitu edo, hor kontsultatu ezake. Horre Behin Agirrek dela pizkat, bueno, Nabarraldeko kideana, berak ez du erakusketa egin, baina bai egingo duela erakusketaren 3 bizita gidatu horiek. Nahi duen horrek, Orreagako Iruñeko Erresumaren jaiotza eragin zuen gertakizun horri. Horregako azken bataila 824an. Aurten, 1200 urte betetzen direlako. Gustatzen zaigu, mende horrena ere gustatzen zaigu. Aurten Orreagakoa, datorren urtean Sorroinkeri prozesukoa. Tamalez, alako, Orreagako kasuan ez da tamalez, baina, gure historia sonerako edo txarrerako, berdin dio, gure historia josita daukago alako mugarriekin, eta beti dago aitzakia alako zeo-zerrekin, erakusketa bat eta hainbat ekitaldi egiteko, ezta. Hildoari jarraituz, alde batetik erakusketa, orain komentatu duguna, ikusgai egon dena, eta gero bizita gidatuak, eta gero, hortaz aparte, hau ez da berez Orreaga 824koa, baina, Behin Agirrek hainbat tokitan eman izan du online egiten dugun kurtso batean oinarriturik, Nabarraldek online ematen duen kurtso batean oinarriturik, berak prestatu zuen bere garaian aurrez aurreko kurtso bat Euskal Herriaren historiari birpaso emateko,
gure ikuspuntutik. Egia esan da, ikastoletan, unibertsitatean kontatzen zaigun historia, ez dago gure ikuspegitik idatzi eta gehien bat, salbuespen. Orduan berak, lau egunetan, bederatzitik amabitara, bederatzitik amabitara, aurrez aurreko ikasturtea antolatu du, esan dako, Euskal Herriaren historiari buruzkoa. Euskal Herria, Nafarroa, Euskal Herriaren historia horren muinean jarrita. Osatuta dago lau jardunaldietan edo lau egunetan, egun bakoitzean 2 orduko saioa da, eta egiten dela, bi orduko lau saio, beraz denetara 8 ordu, bederatzi eta 12 bitarteko tarte hortan. Orduan hori da lehenengo ekimena, esan bezala, ikusi bezala, orain iraila ziren, ja idarrean dago, baina, Hernaniko norbait, Hernani edo inguruko demagun, lezaka edo bera inguruko jendea egon liteke, oso gertu dago, eta gien iteratzen zaiona, edo Iruñetik nahi duena norbaitek, Tuteratik ja urrunago dago, baina, Iruñetik agian bai. Hor aukera hori gutxienez egongo dela, 12 arte, oker eskiz du baloratzen, 12 arte, irailak 12 arte, hori da lehenengoa. Eta orain salto egiten dugu Arabara. Arabara, hori da, eta Araban badaukagu beste proposamen bat, eta hor kausalitate puntu bat egon da horrekin, aurtengo apiriletik ari gera egiten Araba, nik bete esate dut Araba dela Nafarroako mendebaldeko muturra, eta geografia gainera hori agerian uzten du. Kontaratzen baldin bazarate, gaurko Nafarroa eta Araben arteko muga, denak dira ibaiak, normalean mugak ez dira, ez da muga naturalik existitzen, ez inon, ados. Baina, hala ere, normalean mugek euki beharko luketek gutxieneko logika geografiko bat, teorikoki. Eta normalean saiatzen hori da herri nazioek edo estatuek saiatzen dira halako logika bat osatzen. Normalean egotea edo ibai bat edo mendilerro bat muga gisa lan egiten duena. Ez da, horrek ez da usan nahi muga naturalik dagoenik, baina bai muga edo gauza natural horiek erabiltzen direla logika bat emateko mugei. Eta Nafarroa eta Arabaren arteko muga aztertzen baduzue, ikusiko duzue nola den bai ibaiekin eta mendeekin perpendikularra. Ez dauka zer ikusirik logika geografikoarekin. Hori zehozera ederazten du. Hori, Araba da Nafarroako mendebaldeako muturra, Arabako mendialdea, Kanpezu, Maestu, Bernedo, hori da Ega ibaiko iturburua. Alegia, da Lizarrerriko edo Lizarraldeko jarraipen naturala, argi eta garbi. Eba, ibaiaren ibarra. Baina, historiaren poderioz, gaur dauzkagun mapa ditugu. Kontua da eskualde hortan bertako lagun batzuen laguntzaz eta kriston lana egiten ari direna gainera. Eta esango dut, gainera bada Alberto Otsasko eta berta da Korrez herrian dago, hor badago parke natural bat, Izki parke naturala, eta parketzea dago hain zuzene Korrez herrian. Eta ondoko tabernak eramaten duela da Alberto, bera lagundu digu, eta kriston toki ederra dara joateko, eta bide batez pote bat hartzeko. Osa, hemen geratzen da bizkoagun bidapena. Haren laguntzaz, apiriletik aritu gera ziklo bat egiten, batez ere, adierazteko bertako mugak nola satu diren, bertako oroimen leku batzuei buruz informazioa ematen, Marañogo gaztelura bizitak gidatua egin genuen Iñaki Sagredorekin, nik bizitak gidatu bat egin nuen, bertako bi ondakin, bi toki induzketak ere ez dira astarnak. Astarnak, eta beste kasuan astarnenik ere ez da geratzen da Pierolako monastegia, Kanpezu ondoan, eta Santa Pia, beste monategi bat, Zizujano herri ondoan. Ziklo bat usatu genuen gai honekin, batez ere, buruaren, bertako jendearen sartzeko hori, hemen muga administratibo nahiko zentzugabeak direla, hor badaude, geografikoki eskualde bera den Ega ibaiaren iturburu horretan, geografikoki bakarra da, baina politikoki hor badago zati bat, Nafarroari dagokiona,
Beste bat gaztea Leoni, ze hor Trebiñoko konderriaren hego-ekialdeko muturra dago, eta hor sartzen da, eta beste guztia Arabarena. Eta bertako biztanleentzat ere, demagun, medikoki hartatuak izateko edo tramitak egiteko nahasmena da haien eguneroko bizitza. Baina muga, zentzurik gabeko muga horiek dira konkista baten ondorioak. Hala da. Eta hori pizkator azaltzen duguna. Orduan, ziklo honen azken ekitaldia, eta ja aurre ikusita genukan, zen Kike Fernandez de Pinedo, ezagutuko duzue agian bere garaian EH Bilduko bozera maila izan zelako Arabako batzar nagusietan. Orain ez dago politikan, baina bera unibertsitatean ari da eta historialaria da. Eta bere garaian idatzi zuen artikulu interesgarri bat, guk ikutu genuen, eta Zugarramurdiko prozesuarekin lotutako alegia. Zugarramurdiko prozesu horren, komentatu dugu lehenago, horren ondorioz, prozesu hori hainbat adar izan zituen, ez hori Zugarramurdin, baizik eta Lapurdin, Gipuzkoan, eta Arabako ekialdean ere. Gaurko Arabako lautadaren ekialdean eta Arabako mendialdean, hor badira lagun batzuk hor prozesatuak izan zirenak, eta interesgarria da, alde batetik, eta hori lotzen du auritzeko kontu honekin, sorginkeriaren gaiarekin, Araban, baina baita ere euskararekin. Alegia badakigu Araban, Aramaion izan ezik euskara galdu zala, orain ere gera berreskuratzen, baina badauzkagu Araban hitz egiten zen euskara horren testigantzak. Hor bago Perre de Lazarragaren idazkiak eta beste batzuk, baina prozesu horietan agertzen dira aipamen batzuk bertako euskarari buruz. Arabako mendialdean hitz egiten zen euskarari buruz. Bai itzultzaileak aipatzen direlako eta frase zulte batzuk agertzen direlako eta horrek informazioa ematen digu bertako euskarari buruz. Oso gai interesgarria, nire ustez. Eta harrekin ja lotuta genukan hori iraian egiteko. Baina bitartean, auritzeko erakusketa egin genuenez, pentsatu genuen, bi gauzak lotu ditzakegu. Orduan, proposamen zehatza, esan bezala dena Korrez herrian izango da, Korrez ez dauka galtzerik, dago Lizarratik Gasteizera joaten bazaiate, behin Asasetako mendatea kanpezutik pasatzen da, Murieta, Anzin, Acedo, gero dago Kanpezu, Asasetako mendatea eta Maeztu herria. Eta Maeztu herrian, Gasteizako bidean ezkerretara, errepidea bat badijoa Korrez herrira. Erdiaroko Nafar herri, gaztelu Nafar bat zegoen Portilla de Korrez izenekoa. Kontua da, dela parke natural horri sarrera. Orduan, bertan badago bertako parketzea, nahiko azpigitura interesgarria. Orduan, ja zehazten, hasiko gera Kike Fernandez de Pinedoren hitzaldi honekin, hori izango da Idaiaren 20an, da ostirala, arratsaldeko 5:00 apur bat goiz. Egun horretan hasten dira, ez? Claro, hori da improvisatu dugun zikloaren abiapuntua. 20an, arratsaldean, 5:30, hori egingo da Korrezen ere txikia da, dago parketzea, dago aparkalekua, eta pestaldean badago etxe bat ustuta zegoena eta berreskoratu dutena eta erabiliko dutena kulturetxe bezala, edo kulturekitaldea bertan egiteko, eraberritu dute eta hori. Eta bertan emango du, esan nahi dut, aparkalekua dago, aparketzea eta kulturetxea, oser dago galtzerik. Orduan, kulturetxe berri hortan emango du hitzaldia Kike Fernandez de Pinedok, 20an, ostiralean. Gero, egun horretan bertan ere parketzean jarriko dugu auritzeko erakusketa. Orduan, hortik gertu dagoenentzako edo, parketzearen ordutegian aukera edukiko dugu erakusketa bertan ikusteko. Eta noiz arte egongo da ikusgai? Aste osoan, irailaren 20tik, irailaren 28 arte, dela larun bata. Hasten da ostiral baten, eta ondorengo larun batera arte, 8 egun guztira. 20tik, 28ra. Eta 28an, larun batean goizean, irailaren 28an goizean, ja kontua amaitzeko, nire egokituko zait, auritzen eman nun erakusketaren bisita gidatua ematea.
lehenik 12 jarri dugu, ordu erdiz edo, 12-tatik 12:30 euskeraz, eta 12:30 ordu batea gazteleraz. Norbaitek, nik uste gai oso interesgarra dela, ez da bat ere ezaguna, nik ere ez nuen ezagutzen, banekien zer zegoela, baina itzeki honekin eta Auritzeko alkateak iradokita, eta hasi ginen pixkat biltzen, ez dugu ikertu egin izan duguna da, hau pedagogikoa egiteko materiala bildu, baina, ostras, ez da bat ere ezaguna, baina oso mamitsua da, oso interesgarria eta esanguratsua ikuspegi askotatik, gizartearen zapalkuntzaren aldetik, Nafarroan eta Euskararen zapalkuntzaren aldetik, emakumeen zapalkuntzaren aldetik, noski. Hor, sorginaren pertsona imagikori, gehien bat, emakumeengan eragin zuen, eta hor badago genero zapalkuntza bat ere gertatu zen. Ikuspegi askotatik interesgarria da, orduan, ikusgai egongo da Korrez herrian, oso herri polita, bide batez, eta tabernan pote bat hartu daiteke. Eta horrekin amaituko 28ko bizita, hori ere ez dugu oraindik interneten jarri, ondorengo egunetan jarriko dugu, kartela badaukat, baina ez dugu oraindik interneten jarri, baina berehala jarriko dugu. Hor ere, gonbidapena, eta gainera, egon nintzen duela, joan den astean egon ginen Korrezen, bertan beste gauza bat jasotzeko, eta zure eta loberatu nintzen nola bizitariekin beteta zegoen, alegia. Jende asko hurbiltzen dira gara, hainbat zango polita daudelako, nik egin izan ditu horietako pare bat, eta dago baso oso handi bat, ez da irati, baina, antzekoa, txikiagoa, baina dauka hori, kutsu interesgarri hori badauka eta merezi du bizita bat. Ez bakarrik ekitaldearen gatik, aipatutako ekitaldearen gatik zeili, baiki eta lekua bera merezi duelako. Eta ja amaitzeko, udaren aurretik hasi genuen Bilbon ziklo bat, pixkat Bizkaiko oroimen galdua edo memoria galdua ditzen diogu, pixkat Bizkaia eta Nafarroaren arteko loturak lantzen. Eta, gehien bat, nabarmendu zen alde batetik Nafarroako erresuma, Bizkaia bere garaian jaio zen Nafarroako eskualde bat bezala, gero bere bilak ereki du, baina bere jatorria direlako. Eta gero beste kontu bat dela, pixkat eta foruak eta Zuzenbide Pirenearra, gure ohiko antolakuntza modua, hemen noizbait aipetu izan duguna. Eta horrekin lotuta, bakarrik ipatu, hori da Bilboko Alde Zaharrean, La Bolsa, zentro gizartetzean. Hor, 26an, osteguna da, eta 7etan Odol Libarrenak hitzaldi bat egingo du, uste dela la trayectoria del derecho a decidir en los pueblos pirenaicos alako zerbait. Finean hori ohiko antolantzeko moduari buruzkoa, eta hori hitzaldi normal bat, 26an, 7etan. Eta, hori da ez dago gaizki, hilabete bakar baten eta urte hori, bi kontu abuztun, beste 3 irailean, Urrikoa hor badaukagu, Durangoa ere hor zerumugan, eta ziurrenik gauza gehiago aterako zaizkugu, liburuak aterako ditugu, hor prest dituguena interesgarri izango da ere hor usten dut bakarrik, baina bi komiki potente aterako ditugu aurten, eta nik uste hori agian kontu akademikoak hainbeste interatzen ezaion jendearentzako ere, badara matzagu urte batzuk, agian 10 urte edo, komikiak ateratzen, liburu txikiak, baina oso harrera hona ari dira. Nik esango nuke birtzen ari dira komikaren munduan iaia referente bat, ze gainera egiletako batzuk hasi ziren iaia horrekin, bat ere ezagunak ez zirenean, eta orain maila bat daukate eta ari dira bihurtzen ezagunak ere, Joseba Larretxe, Josebinski, Adur Larrea, Aspi, Ainara Aspiazu, nor gehiago, Amaia Ballesteros, Asisko Urmeneta, gero altera genuen ere Aritz Ibarraren Gazteiz Mila Berroen ere, ez bilduma horretan, baina komiki gisa bai. Eta,
Bueno, aipatuko dut gainetik, bale? Eta hurrengoan gehiago, baina nik uste gai hori bai oso interesgarri, eta oso ondo saltzen dira, egia esan da, jendeari asko gustatzen zaizkio. Historia ikasteko beste modu bat da. Bai, hori da, da askoz arinagoa, errezagoa, beste hitzaldiak eta jendeari agian, batez egin gazte jendeari beldur pizkat ematen dio, ezta? Eta egia esan da lauketan gehien bat adineko jendeak ikusten da, hori egia da. Baina komikia eta argoz hurbilako modu hurbilagoa eta errazagoa da informazio nagusia jasotzeko. Eta oso erantzun ona jaso izan dugu urte hauetan. Joan den urtean pizkat etenaldi bat eduki genuen horrekin, baina aurten gaina baino ez ditut aipatuko, bale? Eta aurrengo baten zabalduko gara horretan. Lehenengoa da komiki bat Oneka erregari buruz. Oneka zen Eneko Aritzaren ama. Bere garaian gure lehenengo komikia Joseba Larretxeak egin zuen komikia izan zen Eneko Aritzari buruzkoa, agertu zitzaiguna. Berra argitaratuko dugu, baina agurtu da, jendeari gustatzen zaio. Eta horregako kontu hau genukanez, horregak zutzen eta egitala horren inguruan egin nahi benuen beste zer, baina ezin errepikatu. Orduan ikusi genuen nola horren guztiaren Iruñeko Erresumaren sorrera horren atzean bazegoela estrategia bat, baskoi ezberdinen arteko aliantza bat, ahalbidetu zuena, garaipena eta Iruñeko Erresumaren jaiotza. Eta kontua da horren mamilan, horren bizkarrezurrean emakumeak direla. Emakume ezberdinak nola eskondu ziren, eta oso bereziki da Oneka honen papera. Eta, finean, beste garaia ziren, noski, baina nabarmena da Nafarroaren historian erresumak zirenean, garai hartan politika horrela zen, baina garai hartako emakumeek eduki zuten paperra oso nabarmena da, eta nik uste lantzeko modukoa bada. Badago Toda Aznarez, beste erregina bat, bere garaian, 10. mendean, ez horiek Nafarroan, baizik eta inguruko erresuman ezen, buruzagi nagusia bera izan zen, Toda Aznarez, hor utziko dugu. Esan da, gure historiako emakume nabarmen bat badala, eta, altu izan dugu protagonista gehisa horren inguruko komiki bat egiteko. Azaltzeko ez dakigu zehazki nolakoa izan zen, baina gutxo gara bera guk irudiketu dugu nola izan ziteken berak ezur mamitu zuen baskoien arteko aliantza hori. Eta aliantza horrek ahalbidetu zuen 1000 urteko Nafarroako erresuma bat. Ez da hauntz baten gauerdiko estula esaten den bezala. Gaia magitzoa da. Eta beste komikea da oso gai ezberdina, baina baita ere oso interesgarria, eta batez ere gure artean hegoaldean bat ere ezagutzen ez duguna. Eta hala ere, euskal ikuspegi batetik nabarmendu beharko genukeena. Eta da, lehenengo mundu gerran Ipar Euskal Herrian. Hemen hegoaldean lehenengo mundu gerrak ez zuen eragin, Espainian geunden eta Espainian neutral izan zen, baina Frantziaren menpeko euskaldunontzat kriston eragina izan zuen. Lehenengo mundu gerra Ipar Euskal Herrian astindu ederra eman zion ordura arte nahiko ongi mantentzen zen euskal nortasunari, Frantziak erabili zuen bere batasun kontakizuna osatzeko, bertan herri guztian badega Mos per la Patrie, badago herri guztietan monumento bat Frantziaren alde hildako herriotako herrikideak hildakoen zerrenda bat agertzen da monumentu hortan, hori da frantsesteko modu bat, euskararen erabilenaren atzeraka da, hainbat hildako, oso eragin bortitza eukin zuen iparraldeko euskaldunengan. Hala ere, alde batetik hegoaldean ez dugu ezagutzen, ez digute kontatzen, hori frantziarrak dira. Bai, Euskal Herria askotan aipatzen dugu, eta bar, baina gero ez dugu ezagutzen Ipar Euskal Herriko herrikideen historia. Hori alde batetik. Eta gero, iparraldean bertan ere, Frantziak badakigu nola jokatzen duen, eta nola enposatzen duen eta sortzen duen, askotan zuzenean, beste batzutan zeharka, baina oso nire ustez Europa osoan da, bere kontakizunen inpoksaketa modu bortitzenean landu egin duen estatua. Eta hori gure iparraldeko herrikideengan
eragin nabarmen esan du, eta bertan bai dela oso gai sutsua noet esateko, alegia, bertan ia familia guztiek edo galdu dute zenide bat gerran, edo eragin die, lehenengo mundu gerra handia horrek eragin zuen zuzenean beren familian. Orduan, karo, Ego Euskal Herrian egin ikusten da, hori, urreneko kontu bat bezala, baina iparraldean ez. Eta berak, bertan gainera, bai zabaltzen duela, eztabaida bat, ze hor badago talka bat, frantses kontakizuna edo euskaldunon kontakizun bat. Gure historiako beste hainbat ataletan bezala, kasu honetan ere. Eta hau ez da duela 500 urteko kontu bat, hau da duela mende bateko kontu bat. Horrekin beste lagun batek, badezpan horrengo ez ditut aipatuko, baina horrengo batean batek, aurreko baten gurekin ere lan egin zuen beste lankide batek komiki bat osatu du horren inguruan, eta gauza bera, da oso gai mamitsua, tamalez hegoaldean batez ere oso gutxi ezagutzen duguna, eta horrekin ere komik interesgarri bat ekiko dugu denagurako. Aurten komikekin potente da gatoz, luzatuko gara horrekin, baina hor mai gainean uste dut, eta horre bai dela nik uste zion naiz oso interesgarria zutuko zaiela ikusle guztientzat. Beste baterako utziko dugu. Ikusten duze badaukagu, urrengorako badaukagu hor mamila gaiari heltzeko. Baina, nik uste gaurko horrekin nahiko daukagula. Mila esker gurekin berriro ona etortzeagatik. Eta, ea zer moduz hasten den ikasturtea. Mila esker zuei beti bezala gonbidatzeagatik. Eta, zuk esan bezala, bernola, gu egia esan da ez gara ikasturte hasten ari, jarraitzen, nik uste ikasle txarra garela, eta udan ere gehiegi lan egin bere izan dugu. Ari gara jarraitzen, ez gara hasten jarraitzen ari gara, baina, ea aipatutako guztia ongi ateratzen den, eta horrengoan komentatuko dizugu. Mila esker Iñigo, horrengora. Bale, zuri, nire horrengo arte agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna, giro fresko eta umelarekin jarraituko dugu. Zerua hodeitsu egongo da eta goizean zaparradak egingo ditu ipar isurialdean tarteka. Araba eta Nafarroa erdialdean ere euri txikia egin dezake lehen orduetan. Egunaren erdialdeko orduetan giroak lasaitzera egingo du apur bat. Aterruneak luzatuko dira, baina arratsalde erdialdetik aurrera euritara joko du berriro, eta orduan euria denean espero dugu. Gauean leku batzuetan ia etengabe egin dezake euria. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean indarra galdu eta ipar ekialdera aldatuko da. Temperatura 20 gradu azpitik geratuko da. Ostiralean giroa ezegonkorragoa izango da. Zaparradak botako ditu eta egunaren lehen partean mardulak eta iraunkorrak izango dira, trumoitxoak izan daitezkeenik baztertu gabe. Orduak igaroa ahala euria ekialdera mugitzen joango da eta arratsaldean zaparradak gehien bat Nafarroan botako ditu. Iparraldeko haizea ibiliko da beste behin eta temperatura maksimoak apur bat igoko dira. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.